Da jokatu genuen, beste ginen finalea jarri ginen, Fidel Dani eta Txoni zen gode, Andoni o Txoni zen gode. Txoni hartan hau ziren. Oso partidu gogorra jokatu genuen da, gu bidea ziren. Fidele lehenbiziko trofeo etxean antzuna, gure izan zen. Ez da maizut, Fidela jokatzula, Barbarito launtzula, Atano Diez, orduan zian pelotei primerakoetan egin Barbarito, eta García Inotarak eta horietan egin Fidelek egin urtezkoen alternatu. Piskat eradien aurre segunda, segunda. Segundane, puntenetako izan zen. Aizi, hori pelota polio batzen da. Zatek izatea puntatzen, behin behar egin sumara puntatzen, sumara mandan talaxe. Behar ematea joan ginen da, bueno, hilu gari izan zen, gure izan zen. Nik izan zen, kontoi dana betetazioan, mapua. Eta horrez ez duer dana egan, zaren lehenko zaharretako. Nungu ginen gugu eta zer da. Zalen un lotzik garea guteko, partidu ere gugatzen jagontra, logo mutil jagontra, ez da gezeta. Baina, ikusi bertzela gau. Jo, alaxe, nun aldagoa garen, nun daniak horretzen nahi da. Habitazio jaten matzion, errezak egin bilo, errezak, asalto ginen. Zer, ez da prontoide, hasi, partidu biduluar jagoa genuen, bai, hasi. Horatzen ez, nibili ginen, bizkarri muiteak eta nibili ginen eta bai. Kampeon da Espainia bat egin jokatzea, 2 minutuzko namazio urten izumarra gonda, aile ibaztea partidu gazan, bidiru garri, da, orduan etxe zaharreta hori, zumarrako zen izan, zamutu guiozu zen, da partidu ekautu gazan zen behar guri, hoitxe pelota eskugun lago, da, me voy a empezar a jugar a cesta punta zatzen. Alaxe guta, zesta punta bat zatzen, hortxe geho, eganean aian da kontratata, San Pedro da Zumaian da jokatak, goza hau zen dago, Hernan Linda, Añorruan da, horretza ginen betagat da, horretza. Orduan, honetan kontrabitza ginen, hori bizin otan, bai. Horti salto hori matzo, Fidelek horretzen dago matzo. Fidel da zura jokute zen, horiek gozea gute zen. Hendik guten honean da egin da Jose Alberdi egin, Jose Alberdi eta honean da egin da Legazpira guten izan egin. Legazpiran, azkeneko semifinaletan bi partio gonen anaizarren egin, Jose Alberdi egin beste bago gau, da semifinaletan gongo bertzen Atano gotago noveno gozen bien aiak, da Atano desu bialdu zuen pitzazu, guri partio egazteatik. Hemen di autobuzka anta goinen aruz, ega zitzen, betioski zeba zitzen baina, oie galaxeia, horde gata. Gogo genuen, Arakeiztain da egaina, nik Alberdik eta gogo genuen hemen, gogo genuen. Etorri horrek kuban horiek, Garo etorri, emakume guapak eta ditu, sistaz emakume guapak eta azken da, hori gure alde hasi diru gotan, diru guru hasi, lego dado guinean portunea paita, tibito zian, da portunea guinean paita, muldi, da, zestuko kuarrila danak guinean. Ni joan itxezan, zugazta. Zeinek hartzen Beti zuen bi grupo izatek ginen herriko gertak guk eta kanpoko etorri zian enpresa zuen dira. Da, zenek zorri ezartu, hori joan da, iriki horren guen zenek diru gehiena jarri zuen, arentzeko. Arentzeko. Juliotik hasi, Julioan, egunero monta bertzen di partido, Julio, agosto y septiembre mediados o San Miguel. Pelota gorduan ez da ebiltza ginen hor Castaño neote zen, Castaño horretan horrematu ditzen, eta horrela jota ginen, eta pelota egin gozten zen, hori esien mutalak. Herri erbiko pelotak ezate ginen guen eta hori egin biltza ginen. Hasi ginen, geotokiko pelotak ginen hasi ginen, baina hori egin ginen. Gauza da bezala, orduan zen Madritxik, hemen dikazten partiduak erpute ginen, mate zoze patzezio beste izan zen ikusduaren. Baina hauzuan biduruaren zen orduan. Gokuxea, amazeko durte, amazazpe urte. Hoxe, amazazpe bezazpe urte, hortxe. Orduan hemen ontzan egizek ezen, orduan Madritxik hauzuan natu. Orduan, hemen esan dizut, hemen pelotak diena pasazuen. Diena honen danak hemen pasazuen, danak, hemen mazagan biduruaren zen hemen orduan. Tartian behin egaren bat. Azpeiti eta eskuti eta bostotartiko trenu bat. Zegen! Lehen izan dizuten, gero Legazpira eta gunten ginen, apuzik horretan da joan batzagutan ginen, jende asko egitzen zen, baina amengoa minteu, niztek egin jende potolu, honea, orduan, bekatxe, terriko nauzinek eta, zehateko nauzinek eta, hau da, ze protein botak, eta txegite botanak, portio nian eagora zen, ez terriko, ez espeinion bide jarri behak eta, barrikak eta kar eta, ez terriko parek, baina una lentega, oye, gana, Esto... Ordu jendia, horretu, eta jokante, tikitaka gaina, joda,